Berreun urte igaro dira, 200 urte Donostia erreta suntsitu zutela. Ordura artean, merkataritza biziko hiri ederra errauts bihurtu zuten bomba eta sugarrek. Abuztuaren 31. eguna gogoratzen duen barrualdeko kaleko etxeak izan ziren erregabe geratu ziren bakarrak. 31 agosto kalea ezagutzen duguna, gaur kanpai hotzekin hasi da oroitzapen eguna. Gaur zer ikusia eta zer ikasia badago Donostian historia ezagutzearekin bertan egun pasa oparoa nahi dutenentzat. Ekitaldion bihotzean, Ainhoa Larretxea horrenbait bazabiltza eta saiguzu zer izango da egun guztian zehar. Gaur hemen Donostian oso giro berezia bizi da 1813 urteko abuztuaren 31ean tropa ingelesek Donostia erre eta suntsitu zuten. Egun hori urtero gogoratzen dute hemen Donostian, baina aurten bigarren mendeurrena izanik oroitzapen berezia desberdina egin nahi izan dute eta emozioz eta ekitaldiz jositako egitaragua prestatu dute. Goizeko 11etan meza izan da Santa Maria Basilikan, biktima guztien oroimenez eta meza horretan besteak beste Ainhoa Arteta soprano tolosarraren entzuteko aukera izan dute. Ordu laurden beranduago 11 eta laurdenetan kainoikadak jaurti dituzte Santa Clara uhartetik, Urgulmenditik eta Portutik duela 2 mende hiriak bizi izan zuen setioa irudikatzeko. Kainoiotxak. Jose Bonaparteren tropa frantsesak lehorretik Donostiaien esku mantendu nahian. Frantsesa ziala hemengo Donostiko gazteloan zeudenak, eta Donostiei babesten eizianak komian artean. Itxasotik berriz, tropa ingelesak eta portugesak aurkariak hiritik botatzeko datoz. Hasi da guda. Ingelesak eta portugesak iritsi dira Donostiako portura. Frantziarrek bitartean atzera egiten dute. Egun luzea espero dute borrokaz beterik. Aliatuak aurrera, frantsesak atzera, portaletaraino. Horrela irudikatu dute Donostiak orain 200 urte jasan zuen erasoa eta erreketa. Bi bando ez asko hitz egin da, baina donostiarrez gutxi. Hoy es fiesta, pero hace 200 años pues no había fiesta, ¿no? Y Oskar Terol donostiarrak alakorik errepika ez dadin, espero du. vuelva a ocurrir una cosa así. Bi tropen arteko borrokan Donostiako biztanleen erdiak baino gehiago hil egin ziren, eta kale bakarrak irauntzuen zutik, Narrika kaleak, egun abuztuaren 31 izena duenak. Zuntzitu intzuten hiri hau, hilketa asko izan zian, bortxaketa asko, lapurketa asko, egin zuten geho hiri hori. Sarraski hartan hil zirenak oroitzeko meza antolatu dute Santa Maria elizan.